Ana Laura Mintegi, Lakarra Andrea, Gabon tamila eskarzuri ere ona gure gana etortzeagatik azpimarra berezi honetara, urteko pixka bat errepaso egiteko. Joseba Egibarrek esan duen hitz bat eta esan duen kontu bat jarnen nuke lehenik eta behin mai gainean, ez da, zapalduak sentitu direla euren jarraitzaileak esan du. Bueno, lehenik eta behin Gabon, zuri, berari, bai, grazia egin dit, egia esan hori entzundakoan, ez? Argi dago percepzioa subjektiboak direla eta bueno, berak ere esan du seguruen beraren percepzioa kontrakoa da, guztiz alderantzizkoa, eta hala da. Hala da, ze ikusi egiten dugu zenulako trataera duen EAJ-ak Jaurlaritzatik, ez bakarrik Gipuzkoan gertatzen diren hainbat gauzatan, baita ere Legebiltzarrean bertan eta beste ere mutan, ez? Gipuzkoan zaborra zari zera? Ez da bakarra, eta gainera ez da hona be gauzak fokalizatzea horrela, ze badaude elemento gehiago. Ez, ba, zapaldoak esateko, edo zapaldoak sentitzeko arrazurik ez dut ikustenik, nik alderantziz ikusten dut, ba, nola planteatzen den alderdi guztiekiko elkarrizketa erronda bat, eta planta egiten da, hasi egiten da hori egiten, baina alde zaurretik badago, erabaketa zinden solaskide preferentea, eta ikusi egiten dugu nola, lehenengo momentu batean, esaten da, bakarrik PSEekin eta PPErekin hitz egingo dugu, biara munean kontoratzen dira horren okerraz, eta orduan zabaldu egiten da eremua, baina handi gutxira ja berriro hitz egiten da eremua, eta ikusi egiten dugu, ez dala aintzat hartzen, Euskal Herria Bildutik planteatzen ditugun gauza batzuk, eta zango du zergatik. Nire ustez, hain zuzen ere, gurekin adostasunetara heltzeko beharrezkoa dalako mugimendu sendoak eta sakonak eta oinarrizkoak egitea. Eta aldiz, beste alderdi batzuekin eta bereziki PSE edo PPErekin akordutara heltzeko, ez dago inbesteko alderik, ez? Oda, batzuen eta besteen jarrerak ez dago horren urrun. Eta beraz, askoz ere errazagoa da akordioak lortzea azalean, ez? Superfizian. Zuek adibidez, eskatzen diozu Eusko Alderdi Jeltzaleari soberaniaren alde egin dezala borroka eta utz dezala Madrid alde batera. Baina hori nola egiten da? Bueno, guk esan egiten duguna da, zuzen ere berak lehen diagnosi bat egin du eta puntu batzuetan bat nentorren berarekin, ez? Oda, hainbat puntutan ikusi egiten dugu nola dagoen guztientzako kafe hori sistema horren amaiera, ez? Eta hemen badagoela asmo zentralizatzaile bat. Eta bere diagnosiarekin bat nentorren zenbait puntutan, badagoela hori homologatzeko, berdintzeko asmoa Madrilgo gobernuaren aldetik. Eta orduan ikusten dugu, hainbat elementutan, ez da bakarrik bertelegean, bada berriz ordentzea botikak, bada lan erreforma, bada pentsioen kontuan, ikusten dugu, eraso etengabea dala. Eta horren aurrean ezin dugu ibili tiritak ipintzen, benetan sakoneko gaixotasun bat daukagunean. Eta ikusten dugu, EAJ-aren erantzuna dela ahula, eta puntuala, eta ez doala egiatan muinera. Eta muina zin da, herri moduan erantzun erabatekoa, orokorra, sendoa eta plurala eman behar dugula. Eta bera aldiz dabil, akordu txikiak egiten gauza txikitarako. Eta hori ahuldade jarrera bada. Hemen espadozu behingoz planteatzen, herri moduan, onaino, esaten dugu, ez gaude prez ametitzeko horrelako erasoa, eta orduan ez bakarrik alderdiak. Berak ere aipatu du momentu batean, eta importantea da, hemen komunitate edukatiboa prez dago hori babesteko. Botiken kasuan, gehiengo soziala prez dago horri aurre egiteko. Lan erreforman, sindikatuak eta eragile sozialak prestaude horri erantzun amankomun bat emateko. Zergatik ez da planteatzen, zergatik ez da lideratzen hori. Zergatik ipintzen dute beraien buruan erdigune batean. Hau da, beraiek izango balira bezala hemengo indarra geldotu gerarazi behar dutenak Madrilen aurrean. Zergatik ez egin bat, hain zuzen ere,
indar horrekin batera egin eta elkarrekin joan ara eta planteatu begira. Gure erkidego honetan erabaki dugu ba badauzkagula elementu propioak, baliabideak, errekurtsoak gure antolamentu propio bat egiteko eta ez dugu behar ez zeuen inposaketa, ez zeuen agintea eta gure modura egingo dugu. Hori, adibidez, antolaketari dagokionez eta nolabait autonomia estatu honen krisi horren diagnostikoa amankomuna egin ondoren. Badago, gainera eskuartean daukagun beste kontu bat, eta da Euskal Herriak bizi duen gatazkarena duela egun gutxi, igandean okarrez palin bandago Asier Arraizek sortuko presidenteak zioen, berak prozesua desblokeatzeko baldintzak ikusten zituela unionetan. Zeintzu dira baldintza horiek, eta bat altzatoz baldintza horiek badaudela esateko garaian. Bueno, bere diskurtsoa guztiaz miratzen dut gogoratzen orain, zertaz ari zen hori izaten zuenean, baina nik bai planteatu dezaket eta bai izaten dugu Euskal Herria Bildutik erabateko momentua dela, hau da, zirta lazarte egiteko momentua dela. Ziklo berri batean gaude eta ez dakit oso ongi konturatzen garen ze momentu garrantzitsua den hau, ez? Alde batetik, estatuak baldin badauzka alako jarrera itzia gatazkarekiko eta entzun dizuet nola komentatzen zenuten gaur bertan juste jaunak esan dakoa, eta baldin badute alako jarrera itzia argi eta garbi hori da ikusten dutelako gure artean bat etorri ezkero eta behin borroka armatua amaitutakoan, urrengo pausua izango dela hain zuzen ere blokean Madrili planteatzea bestelako antolaketan dugula estatuarekiko. Eta orduan, jarrera itzia baldin badute, da hain zuzen ere sumatzen dutelako zinden herri honek eman dezaken urrengo pausua. Eta zuk uste duzu herri honetan Euskal Herri Jeltzalea eta EH Bildu Ezker Abertzale zabal horretaz aparte, adibidez, hemen dago Idoia Mendia dagoeneko, berari galetuko diot gero ezta, baina alderdi sozialistak ere bat egingo lukeela, zuk esaten duzun aliantza handi horretan edo elkarrekin bat egite horretan estatuari esateko onaino iritsi gera? Nik uste dut edozein alderdi demokratikok onartu behar duela herri batek badaukala bere buruaren jabe izateko eskubidea. Eta bere erabaki propioak hartzeko aukera, auki behar duela. Eta nik zalantzarik ez dut alderdi sozialista, alderdi demokratikoa dela, eta badaukala errespetu hori demokraziarekiko eta jendearen iritziarekiko. Orduan, ni seguro nago, momentu batean herri honetan planteatu egiten baldin bada, galdetu dezagun, hitz egin dezagun herri moduan zer nahi dugun, galdetzeak ez diola minik egingo, inori ezin dio minik egin. Ez alderdi sozialistari, ez alderdi popularari ere. Hain zuzen ere, demokrazia batean, oinarrizko eskubidea eta oinarrizko elementua delako, galdek eta bera eta demos horren iritzia jasotzea. Galdera horren ostean zer ateratzen den, nik argi ikusten dut, galdeketak berak legitimitatu egiten duela erantzuna. Edo alderantziz esan da, hau da, zen olako erantzuna ematen zaion planteamentu horri, horrek egiten du, balorian ipintzen du egindako galdeketa, ez? Orduan alde horretatik, nik bai uste dut, ez dagoela arazorik alderdi demokratiko batek, erabakitze eskubideari baietza emateko. Lehentxago hitz egin da Joseba Egibarrekin zein notedan sujeto politikoa, ez da erabakitze eskubide horren lehenengo urratxean zein den sujeto politikoa. Zuek bat egingo zenukete Euskal Alderdi Jeltzalearekin hasiera batean Euskal Autonomia Erkidegotik sortuko balitz, Euskal Autonomia Erkidegotik bultzatutako zerbait izan eta ondoren gainerako lurraldeak batzeko prozesua izango balitz? Niri oso deigarria egin zaite entzutea nola ulertzen duen Euskadi kontzeptua, ez? Zazpiak bat esaten du, eta bueno, ni erein ez pentsatzen zer pentsatuko duen Nafarra bereko batek edo Lapurdiko batek hori entzundakoan, ez? Ia Euskadi baldin bada niretzat Euskal Herria dena. Nik uste dut oso kontzeptu diferenteak direla, eta ez bakarrik, ez da terminologia gauza, ez da semantika,
badago oinarrizko ideologia bat horretan, ez? Hain zuzen ere gaur goizean entzuten nionean Iñigo Urkullu lehendakariari hitz egiten Basque Country kontzeptuaz, eta esaten zuenean Euskadiri buruz ari zen eta Basque Country deitzen zion, haren nintzen pentsatzen ia Benafarroko edo Zuberoko edo Lapurdiko kide batek esaten duenean Pai Basque, ia gauza bera den bere Pai Basque eta Basque Country hori, ez? Eta uste dut ez dala gauza bera, inondik inora, orduan badago oinarrizko kontzeptu ezberdintasun bat. Nola egiten den zuberonatasun prozesu hori, hori da hain zuzen ere galdetu eta landu eta ondo eraman behar den kontua, ez? Hau da, egia da, hiru realitate administratibo ezberdin dauzkagula, egia da, batean eta bestean dagoen zuberonotasun kontzeptua edo indar abertzaleen kopurua eta pisu espezifikoa ezberdina dela, eta seguruen erritmo ezberdinak eraman beharko dira, edo pentsatu beharko da nola egin uztarketa hori, ez gero uztartu ere egin beharko da. Baina edozein kasutan eta kontzeptuarekin amaitzeko, nik uste dut prozesu guztiak endogenoak izan behar direla. Hau da, barrutik kanporako prozesuak. Eta nafar batik kanpoko batek ez diola esan behar nola egin behar duen bere prozesua. Eta Lapurdikoari ere inork ez diola esan behar, bertatik sortu behar da prozesua. Edo zen kasutan esaten ari balin bazaretez, edo esaten ari balin dira alderdi abertzale ezberdinak erabakitzeko eskubidearen garaia dela, soberanian pentsatzeko hasteko garaia dela, horiek danak hildo, horiek danak dagoeneko elukete bide horrian jarrita egon behar eta pentsatuak egon behar, orain galdetzen hasteko, zuk esan diazun bezala, galdetzen hasi beharko dugu, galdetuta eleudek egon beharko ia. Alde batetik daukagu egoera berezia eta hori guztia oztartu behar da egoera ekonomiko-politikoarekin. Egia esan, lotuta daude biak, eta nik ez nuke esango balenago egoera ekonomikoari eman behar degula aurre edo arreta eman horri lehenago eta gero besteari. Ze azken finean, konturatzen zara, aurrera egin nahi duzunean soluzio bide ekonomikoan, topo egiten duzula oztopo politikoarekin. Eta askotan, sarri askotan ezin dituzu erabakiak hartu ekonomiari lagunduko lioketen erabakiak, hain zuzen ere baliabide politiko nahikorik ez dakazulako. Eta badakazulako Damoklesen ezpata buru gainean pausurik ematen uzten ez dizuna. Eta beraz alde horretatik azkenian egia da, batak bestera eramaten zaituela, ez? Eta hor da, konturatzen zara, tresnak, instrumentuak, lanabesak behar dituzula, erabakitzeko ahalmena, ustelaren 7ko data madarikatu ez eduki buru gainean, edo lan erreforma balizko bat, berri bat, edo beste hainbat inposaketa debaldekoak, besterik gabe Madriletik datozenak, zeure erabaki ekonomiko propioak, berezkoak hartu ahal izateko. Eta bai, egia da, azkenean zirkulua itxi egiten da. Baina zenolako galdetzen dira, zenolako bide horria edo dugun, eta ez legoken bide horri aurreratua goa. Neurri batean egia da, atzeratuta gaudena, eta egia da, badogula Egibar jaunak berak aipatu du 2004ko eskarmentua buru gainean, badogula oso hurbil auzokoen mugimenduak nola garatzen ari diren Katalunian, eta egia da alde horretatik herri moduan ari naiz, ez Euskal Herria Bildu modua, baina herri moduan pizkat zur jokatzen ari garela, maltzur edo teknola esan bigarren plano batean, ez? Seguruen ondo pentsatu beharko delako nola egin gauzak. Seguria eskarmentu badugu herri moduan. Eta lehen berak esan dako gauza bati buruz esan nuke, berak planteatzen zuen Ibarretxe lehendakariak eraman zuenean bere plana Madrila, ezker abertzaleak, horrela ulertu diot, ez zegoela momentu horretan beste pelikula batean zegoela. Nik egiten dudan irakurketa ez da hori. Nik egiten dudan irakurketa da, bere alderdiak berak gorde zuela Ibarretxeren plana kajoi batean, eta hor tiraderan gorde izan duela 7 giltzapean 7 urtez. Eta etzaiola leporatu behar beste inori
lan horrek aurrera ez egiterik, hain zuzen ere alderdiak berak lurperatu egin zuelako plan hori askoren lotzarako. Ze, hain zuzen ere, momentu hartan legebiltzarrean zuden Ezker Abertzaleko kideek botuak eman zizkioten Ibarretxeri Madrilera joan zitezen plana defendatzera. Bake eta elkarbizitza ponentziaz ere hitz egin du Joseba Egibarrek, esan du beraiek aurrera jarraituko dutela baldin eta bakarrik ikeratuko baldin badira ere, zuek nola ikusten duzu momentu honetan zuen jarrera eta aurrera egiteko baldintzak eta bueno, Urkullu lehendakariak aurkeztu duen bake eta elkarbizitzarako plana, nolabait bat eginik datorrena, nola ikusten duzu zuen jarrera? Apostu irmoa egin dugu eta horren froga egunez egin ematen dugu eta pausu handiak eman izan dira. Koalizio barruan dauden lau alderdien aldetik eta guk ez dugu inolako asmorik bide hori bazter usteko, inondik inora. Guk ekin ekingo diogu bakegintzaren ibilbideari. Foru horretan eta aukera dugun beste edozeinetan ere. Eta nik uste dut Ezkerreko Subiranistek egin dugun apostua zalantzarik gabekoa dela, irmoa dela, eta hain zuzen ere sinesgarri egiten baldin bada eta eren zuetena neurri handi batean da gizartearekin batera, eta hori lehenengo mailan ipintzen dut, gizartearekin batera indar subiranisten eta ezkertiarren apostua ere, apostu irmoa hor dagoelako. Horregatik dago sinesgarritasuna, ez? Honek ez dakaba atzera egiterik. Eta gainera gehiago esango dut, geldi egotea bada atzera egitea. Eta horregatik guari gara, aurrera egiten eta mugimentuan gaude. Eta momentu honetan nabarmen gelditzen ari dira, eta espreskiari naiz Alderdi Popularrari buruz, nabarmen gelditzen ari dira mugitzen ez direnak. Zuk argazki bat hartzen baduzu eta dena dago mugimentuan eta elementu bakarra dago geldi, hori da begibistak gelditzen dena, ez? Eta beste guztia dago mugimentuan. Mugimendu honek gertuan emango duela nolabaiteko etekinik eta lortuko duela Alderdi Popularra mugitzea iruditzen zaizu, edo iruditzen zaizu Alderdi Popularrak gaur entzundakoak entzun bezala justek esan duena eta egun hauetan bueno, entzun ditugunak entzun da gero gertuan behintzat erakutsiko duela mugimendurik. Ni beti entzun dut kainabera zenbat eta zurrunago izan are eta arrisko handiagoa daukala krak egiteko, ez? Hausteko. Eta malgua zarenean moldatu egiten zara, aizia dator handik eta hemendik, eta iraun egiten duzu, bizi iraun egiten duzu. Baina ustez irmuena dena, hau da, ustez zurrunena dena, hori da egoera hauskorrenean dagoena. Eta oso egoera hauskorra dauka. Eta nire ustez ez da bat ere inteligentea Pepe hartu du bidea. Ostrukarena eginda, burua lur azpian sartuta, eta horrelako jarrera negatibo izan da, bere kalterako doa. Hemen begibistan gelditzen ari da. Nik uste dut, agian alderdiak ezkara nahiko azkarrak izango behartzeko, baina gizartea bai. Eta nik itxarapen osoa dut gizartearen gan. Nik uste dut gizarteak ja erabakia hartuta duela eta badakiela ez duela nahi bortizkeriarik, bakea nahi duela, baina bake justo bat. Eta horretarako hitz egin behar da. Laura Mintegi, eskerrek asko eman izateagatik. Azkeneko kontu bat, nola da legebiltzarkide bezala izaten ari zaren zure esperientzia, lehenengo aldia data? Interesgarria. Interesgarria izaten dira. Gustatzen da izaizu? Erantzukezun handia da eta ilusio handiaz nabil. Eskerrik asko berriz ere hemen izateagatik, datorren urtean azpimarrak jarraituko du, espero dut izango dugula behin eta berriz egiten ari zareten lana eta azpimarratu nahi dituzuenak mahai honen gainera ekartzeko aukera. Eskerrik asko benetan gurekin izateagatik.